Denak? Ederki ba, hemen gaude bada, Txirri, Mirri, eta Txiribi. Baina ze demontre. Mirri eta Txiribiton etorri hona de repente. Kaixo, pareja. Bazan ordua, Tira, ipurdiak mugitu Mirri eta Txiribiton negundoko espektakulo eskaini behar duguta. Ea, prestaltzaudete denok Txirri, Mirri eta Txiribitonen kanturik ezagunenetako bat kantatzeko? Bai! Nola ezet? Mirri falt... Nora joan da Mirri? Handik joan da? Tira, arkakuso bihurri hau gelditzen bazaigu behintzat, nire honek konposatutako kantu kutxun, distiratsu eta polit bat eskeniko dizuegu. Do, luzaroan ez duzue ahaztuko gaurko emanaldi. Zer? Berri salde egin duela, nondik joan da Mirri? Txiribiton. Bai. Mirri. Jakin aldaiteke ze gertatzen zaian, ze hemen jende asko ikusi eta kakalarria eman dikala? Edota gaiztakeri potoloren bat egin berri duk, Potoloa Txiribiton, Nik ez diete zer egin. Zer dau, hausitegi nazionala o zer? Tira, Txiribiton eta biok kantatzeko gogo izugarria daukagu, ez da, Txiribiton? Zergatik ez dugu kantu eder bat egiten, Txiribiton? Baina gaur zinezkoa diate, zinezkoa. Zergatik? Zer gertatzen da ba? Baina, ezin diat, buletzen dira, baina gaur atzealdean istripu txiki bat izan diat. Istripua? Mirri, Felipe gure trena zuan ondatuko ez da? Ez, bolio, ez, trena ondo xaok. Nire ipurdia xaok ondatuta. Bapo, Mirri, bapo. Oie dituk praka modernoak, aire egokitua eta guzti. Banekien nire ipurdi preziosoari barregin behartzen iotela, Baina ez zaidak inporta, nik ere mendeku hartu diat, Purrut! Tira. Orain deno gustora gaudenez, Gustora gaudenez, kantu berezi bat egingo dugu. Eta kantu honetan gorputzaren atal guztiak errepasatuko ditugu. Ipurdia eta beste guztiak. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Txertan gara berdinak
zertan diferente. Sepan gara berdinak, Zertan diferente. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko txikuntza. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero, guztiak urduri. urduri. Gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Aupa Bilbo! Kaixo neska mutilak! Zer modu zaudete? Seguru, seguru? Seguru, ene, nire oinako jadua, ene, baina... Hau da harritzarra, zein jarri du harri hau hemen erdian? Zue baldakizue? Oinak berrinduta dituten, podologoa behar dute, podologoa. Zer, pololoak behar dituzula? Nik eroren pololoak beharko ditu. Hene, Pepillo, zu altzara geltokia arriz betetzen ari den hartaburua. Bai, nauzi, txingarekin ondo berotu, eta orain bilbotar guztien gozamenerako 1000 kiloko harritzarrau mugituko dut. Kontxo, Bilboko alkateak Arriagan animaliak saltzeko baimena mandu? Noski nagusi, horregatik nabi hemen ni suelto. Eta, non daude iriak? Baldomera, nik ez dut inungo idiren laguntzarik behar on mugitzeko. Egin apustu! Eskerrak gure lagunek ez duten zure aposturik onartu. Bestela, zorrak janda egongo zinake. Arrazoi duzu nagusi, eta hori ez daukerrena. Orain irisko pare alokatu beharko dut harritzarra hemen erditik entzeko. Baina ze irisko eta ze milisko hori neuk konponduko dut dida batian. Sasoia! Ai, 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 ai,
kakaso! Ala zu kakaso! Jadako, jakalatunak, kosho, kosho! Puska batean barre gustura egin nahi alduzue. Bai? Barre egin nahi duzue ala ez? Txirri eta txiribitoni adarra joko aldiegu. Begira zer ekarri dudan. Itxusia, Egundoko sustua emango diegu. Baina zuek, iso, Inondik ere ez esan, ni naizenik, Komprame? Begira, Txiribiton, gure abizkederen bat gu baino lehenago iritsi du. Begira, Txiribiton, matxin salto honek berba egiten du. Nor zara, ni txirri naiz, eta zu nor zara? Nola diozu? Porru patata, porru patata? Porru patata, porru patata! Papela simuntza eta belokiren lenguzu ematen du. Zer? Chiribiribi, porón, pompón? Vamos a la playa, calienta el sol. Txiribiton, zer dio txipiroi honek, ez dio tutik ere ulertzen? Zer? Bai? Zer diok? Mirriren itxura duela zapaburu honek? Bai? Ipurterrea da, txikitako joa, kaskarina. Zuek ze uste duzue? Mirriren itxura duela, bai ala ez? Bai, ez da? Bai? Bai ala ez? Bai? Txiribiton, nik uste gure adiskide hauek arrazoia dutela. Zapaburutxo hau zomorro triste bat besterik ez da. Arrazoi duk, Txiribiton, geltokia garbitu egin behar dugu. Beraz, zomorroak pikutara, Txiribiton! Somorro arrunta, Oh, mirri, arrazoia daukak. I ezain zomorro arrunta ez. I Euskal Herriko
zomorrorik famatuenaiz! Salatari kontakatiloa dakoak, Ba, azkeneko aldiz esango dizuet, Osenki, mosenki gainera, Ni naiz somorroa. Ni naiz somorroa, bakarrik ditut bi begi, xatosona laguna, esaitez joan iesi. Nirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza, eta gozoa jatea, niretzat poberenak, saltza eta merengea. Egiten dut, aspertutan nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Hodei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxin dorrik ez da, inon nirriren pareko. Pertsona bat behar dugu. Nahi alduztu ez ozketa egin? Bai? Ba horretarago azia ba. Eskerrik asko, zuen ordenak betetzen. Pepito lanean. Ongi da. Eta guzti hauetatik bat aterako dugu. Ia bat zein den. Egin apustu. Ikusiko dugu. Neskala mutila ze izangotea. Ia ba, xiltasuna mesedez. Jon Molinos! Venga, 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 Jon! Hori da! Erritmo pizka bat! Apa, txaleon! Ertira modernista! Zemuz! Ondo. Ondo! Aizu, Jon, guri jende indartsua gustatzen zaigu. Ondo bazkaldu aldezu. Bai. Ze bazkaldu dezu ba? Ere gogoratzen. Ez zegoatzen baino earki, bai, ez kantida da hundila, ondo dago. Bai, ea, konta iguzu. Ze futbol talde gustatzen zaizu zuri? Atleti. Atletik? Ondo, eta ze jokalari gehien? Erakit. Ez dakizu, baina atletik bai, ez? Bai. Bale, oso ondo, Aizu, venga. Jon, norbait agurtu nahi alduzu, aprobetxatu. Bainonesan Baina izenak. norentzako dijo agur hori? Adibidez? Ama. Ama! Ederki, bamari muixo handi bat bialtzen dugu emendika! Oso ondo, eta txalo zaparra da, mesedez. Eskerrik asko, eta orain Jon eta biok katxiruloak ipintzera goaz. Vale.
Ai, eskerrik asko. Ondo, lan bikaina egin du. Eskerrik asko. Ja, Jon, ikusten duzu gezia, ezta? Gezi horrek tokatuko zaizun arpegia adieraztuko dugu edo seinalatuko dugu, bai? Beraz hartu erruleta, eta 1, 2, 3, emango! Bara, txirrinda zoragarria! Ara! Jesus, zorionak, haze sortea, Jon, noraino jun bartzara bizikleta honegin? Martxandaraino gutxien ez, Martxandara, bale? Gerarte lagunok, agur! Agur!
Txiribiton, urrengo olimpiadatan disko jaurtiketan arituko aizela entzun diat. Bai horixe, Euskadiko morroskoen selekzioarekin. Txiribiton, musika ona pintxatzen saiatu aiz, bai. Baina musika ona jartzeko, derrigorrezko arau bat bete beharra dago. Horixe, babolio, horixe. Musika ona entzuteko, pintxazak, txirrimirri eta txiribitonen disko ba! Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi bat dute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, Kreskitin, larroxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak, handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi bat dute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. txakur guztiak ez dira berdinak. Bueltakako bigarren zatia, zirraragarria. Hau ere, ara, bilbotar mordoa gure artean. Egin dezagun bazozketa. Eta bat aterako dugu. Hauxe. Ia ban orden, xiltasuna mesedez. June Suarez! Haupa, June, zatozona. Haupa, June! Arratsaldeon! Arratsaldeon, aizu, June. Guk gure jolasean ez ditugu aur gaiztuak onartzen. Zuzertzea gaiztua la txintxua? Txintxua, noski, onartuta orduan. Zenbat urte dituzu? 9. 9, edarki. Osondoea eta konta iguzu, non pasatzen dituzuzuk oporrak, June?
Asturian, Asturian nun? Kandasen, Bai, eta ondo pasatzea aldezuan? bai, Zer egiten dezu? jolastu, Jolastu, hau enbirian eska, ze Aizu, ondo. June, norbait agurtu nahi alduzu. Ez dezu inor agurtu nahi? Tira, hola izan da. Haserre zaude? Ikus dezagun sortea da, kasun ezakit asko ikozu, baina tira, proba Oso ondo, ezagun. izango duzu bai, orain June eta biok, Guazen ruletara goaz. Ederki Har bai, June, gaitezen hemen. hemen txeduzu Eta erruleta, beraz badakizu, hartu. gogor astindu behar Eta duzula, emako, arriba! Badakizu zer eramango duzun etxera? ez, Abenturak asko gustatzen zaizkizu, eta mendia Bai, ere bai? bai. Bueno, sortean ordua, eska! Zuretzako kanpin denda! Denda! Hori honak, June! Ara metxe duzu, kasu honetan! Begira, June, zelako paria dara mazun etxera. Tira, konten zauden? bai, Erabiltzeko irrikitan, ezta? bai. Gagoazen ba, Bueno, arte lagunok! gagoa, camping denda eta iruro. Ondo, Txartako txokolatina freskoak, marroiak, usaintxuak eta likatxuak. Bai, nahi adituzue txartako txokolatinak, tare! Eta tare! Txartako txokolatinak! La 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 la, kakuzai, txokolatinak, gaxabasiak. La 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 la, kakuzai, eto! La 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 la, kakuzai. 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 Ato! Ato! Yo la kakuzai, eta kakuzai! Ieupa, lagunok! Aizue, kontaiazue, ondo pasatzen nahi altzeate, Lokartuta, ala? Ondo pasatzen nahi zeate? Ederki, baizue, oaintxe datorrena ez da makala, Ongi etorri berezia emango diogu, Inigo Magoari! Arratsaldeon, Inigo, aizu zer modu zaude? Ondo. Ara! Aizue, Inigo Magoak esaten dit, horratzean zapi berde bat dagoela. Ikusten duzu ez da? Nola ez? Horko zapi berdea ikusten duzue? Baina Inigo Magoak hori esan badite egia izango da. Horko zapi berdea ikusten duzue? Ez? Kontxo. Ara, Inigo, beti ziria sartzen. Ai...
Superchef honegin. Eskerranitz ikuslego maitea. Ez zarete damutuko ni lehiaketa honetara gonbidatu izanaz, izan ere, ni sukaldari superlatiboekin ikasia bain naiz. Joan Marie Kartzak, Martin Berakaztegi, eta honelakoak. Arratsaldeon, andereñoak. Zuek epaileak izango zarete, ez da? Neski, eta hi pintxe kozina. Horrelako gizonak behar ditiago. Gramosexualak. Begira, galen pernak egoziak prestatuko ditut. Azteko tipula saltxan eta txipiroi ukitu sentimentalarekin. Ze platero hortero, Eta nola prestatzen da platero hori? Ba, begira, lehen da bizi tipulak hartuko ditut, Eta... Ze tipulan eskagarriak, saldi gorotza ematen ditek. Aizu, andereño, tipula horiek nire platerak prestatzeko behar ditut, Akabo plateren arazoa, platerarik ez dagoelako, eta perre txikuak ere, pikutara! Ale, kanporatutago, ospa hemendik galtzaile! Ai, txiriton! Ederki engainatu diagu bau hori! Orain, aize irabaziko diat Superchef lehiaketa! Mirri Superchef! Ik dieta mediterraneo egin behar duk, Txiriton, oso potoloago, ez da? Orduan, dieta zorroza jarriko diat. Urdai azpiko vegetarianoa, chorizo biologikoa, eta basurde errea. Eta postrerako, hamburguesa deskafeinatua! Hau ez da merkadilloa, Ospa! Ez duzuek pop txapela mantan zerbait erosi nahi? Aizu, kapelak saltzain badituzu, hobe duzu, zure sombrero txoli malo hori aldatu. Nire kapelak magikoak dira. Oso misteriotxua. Mirri Torrontegi modelua abiadan ibiltzeko oso egokia. Txiribitonen txanda. Zuk ere txapel dotorea nahi duzu, potxoko?
pinue eta kanta bertxue. Errima zaila aukeratu duke, mostronko. Aixu, graziosa. Txiripaz, ez duzu hor sukaldaritxan horik izango? Noski? Pedro Txirrijana sukaldari trebearen txapela. 20 euro dira. Ara, tratu egingo dugu. Orain erdia pagatuko dizut. 0 euro. Eta datorren urtean beste erdia, 2 euro. 2 eta 0, 20, Prezio berezia nahi baduzu? Eskaintza berezia egingo dizut. Eskerrik asko, salerosa! Ez horregatik kanpo la roxa. Txiribiton, orain bai, kapela magikoarekin, miliskatuta xaok, lehiaketa irabaztea. Sariaren diruarekin, atxuriko ondartzara joango gaitu moreno jartzera. Ea, orain prestatuko diat, txorizo Pamplona 20 tarteko berezia. Ekatzako gia. Ederki. Orain, kapela magikoa jantzi, eta erakustaldi txundigarria eskainiko dizuet. Txiribiton, esalduko lukainka bat ikuste. Bai, hortxe, skor! Hor jende artean segi, lukainka bat zagokor. Bizkor, arrapasar. Arago, Txiribiton, arago. Segi. Segi. Jarrai. Orain sekulako tartekoa prestatuko dio kokoloni. Listo! Txiribiton, ez duk lukainka aurkitu, agian nahastu egingo nindua. Bokadillo xoragarria iretzat. Ze gozo aldago? Gozoa dagoela ezin daiteke. Segertatu da hemen. Badakit, sorgina txotxolina horrek sekulako siria esertu ziguk kapela magikoaren kontuarekin. Arrastion guztioi, gora emakume sukaldarion sindikatua. Nola, inoren bila etxabiltza, Bai, ni lehiaketa honen epaile berria naiz, eta Mirri eta Txiribiton abilen bila nabil.
Ba begira, itxura zela bere honetan ikusten bagaitu zuene, guge ugara, ni mirri eta hau txiribiton. Urte askotan! Balikien entzula nuen sukaldari apartak zinetela, baina enuen uste hain estrafalearioak zinetenik. Oso postmodernoa gara eta pitzurrik. Tira, kontua da, superchef, sukaldari lehiaketa hau irabazi egin duzuela, eta saria ematera etorri natzaizue. Txiribiton! Iupi! Lehiaketa irabazi diagu, kolpe zorrik jo gabe! Sari potoloa, zapateta guzti! Zantza hau ezagutzen dianek, Ospolina horrek, gero, tarta bedinkatu horiek, gure muturren kontrabotako ditik. Ez. Zein dagizuet, ez dizkizuedala tartak aurpegietara botako. Orduan txibiton, izugarrizko merienda egin behar diago. Zorionak! Babu honek tarta jaten ere etzakil. Tira, eta orai, Graziana Zorginak oparitutako garbitzaile txapelak jantzi. Eta kakanazte hau dena garbituko duzue, ados? Zorteon, mirri eta txiribiton! Kopera txiribiton, beti lan zikin guztiak guri tokatzen zaizkigu. Bihotzez eskertzen dizuegu zuen harrera beroa. Bai horixe eskerrik asko kokolixo maiteak, trenean goaz, baino gabarran itzuliko gara. Aizue, laster ikusiko dugu elkar, eta bitartian ondo bizi eta txintxuak izan, Hori da! Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, bezeta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, bezeta bikotan. Neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun
Aitzarekin ibiltzen xaraxu. Aita datorren nian, Ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Aita datorren nian, Ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.